Egunon, bideo honetan zuzenduko ditut baso suria prestatzeko ariketak, beraz banan-banan behiz hartuko ditut, behiz azalduz nozio nagusiak. Beraz, lehen ariketa dosiketari buruz da. Oroak, ariketa aski simplea da, azken galdera arte. Lehen galderan eskatzen digute zer den dosiketa baten helburua eta bere etapak zehaztea. Beraz, hartzen badut behiz sintesia fitxa. Gai honetan, aipatu genituen astapenean formula nagusiak, materia kantitateari lotuak. Ondotik, zer zen nola txemaiten dugun soluzio baten kolorea bere surkapen espektroarekin. Eta ondotik, zer den dosiketa bat, beraz. Helburua eta etapak. Dosiketa espektrofotometriko batean, helburua da soluzio baten konzentrazioa atxemaitea. Beraz, ez ezagun baten konzentrazioa, edo gure ariketan hor, da frogatzea soluzio baten etiketa egokia dela. Beraz, hori, 3 edo 4 etapa nagusietan egiten da. Lehenik, prestatzen ditugu soluzioa initz, gure zezagunaren ber solutu eta disolbatzaileekin. Guk prestatzen ditugunez soluzio horiek, ezagutzen ditugu haien konzentrazioa, guk ditugu hautatu. Ondotik, soluzio bakotsaren absorbantzia neurtzen dugu, eta Berlan-Berten negearen arabera, ukanen dugu kurba bat, nun baden proportzionaltasun bat absorbantzia eta konzentrazioaren artean. Eta ondotik, edo azkenik zer eginen dugu, hartuko dugu gure zezaguna, bere absorbantzia neurtuko dugu, eta kurbarekin atxemanen dugu bere konzentrazioa. Beraz, lehen galderari erantzuteko, aski dugu baizik zehaztea zer den helburua, dosiketa batena, eta bere etapa nagusiak zerrendatzea. Ondotik, gure ariketaren kuadroan dosiketa bat eginen da frugatzeko medikamentu baten etiketa egokia dela. Horretarako, erraiten digute lehenik prestatuko direla soluzio desberdinak, eta hori 10 soluzio batetik abiatuz. Beraz, hor ikusten dugularik soluzio batetik beste batzu prestatuko ditugula, egan nahi du baliatuko dugula 10 eta labaren arteko formula. Beraz, biziki garrantzitsua da hor ongi identifikatzea testuan, beraz, hemen eta taulan zer diren, edo zein diren 10 eta labari lotutako datuak. Beraz, hor erraiten digute 6 alaba soluzio prestatuko ditugula diruiketaz, beraz, 50 mililitrokoak, hori izanen da UB alaba, 10aren konzentrazioa dela hori, beraz hori da C10, eta taulan bilduak direla alaba soluzioen konzentrazioak. Beraz, hemen leho honetan diren konzentrazio guziak, beraz, eman dezagun lehen soluzioaren zat 10 bider 10 ber minus iru, gramo litroka, hori da C alaba. Beraz, leho honetan dira alaba soluzioen konzentrazioak. Eta bigarren galderan, beraz, eskatzen digute, zenbat hartu berdugun amatik alaba soluzio horien prestatzeko. Beraz, UB ama kalkulatu berko dugu, 6 aldiz. Beraz, ama eta alaba lotzen dituen formula hori da. C ama bider UB ama berdin C alaba bider UB alaba. Eta hor askatzen dut UB ama, nahi dut UB ama kalkulatu. Beraz, hori guzia zati C ama. C alabak horiek taulan atxemaiten ditut. Kaso egin berzen hor ezanztea bider amak ber minus iru. UB alaba beraz da berdina 6 soluzioentza da 50 mililitro eta 10 soluzioaren konzentrazioa emana zen testuan. Eta beraz lortzen dugu 25 mililitro, lehen soluzioaren zat. Berkalkulua egiten dugu 6 soluzioentzat, beraz beste 5 soluzioentzat eta hemen eman ditut, beraz beste 5 emaitzak. Da berkalkulua, salbu ordezkatzen dugula C alaba aldi oro formulan. Ondoko galderan, eskatzen digute azpiko grafiko hori osatzea taulan ditugun datuekin. Beraz, 6 alaba soluzioentzat, genuen haien konzentrazioa eta haien absorbantzia. Beraz, dosiketaren etapetan aipatu genuen bezala, egin behar da grafiko bat. Absorbantzia konzentrazioaren arabera. Beraz, hemen egin dut. Olako grafiko bat eraikitzen denean, kaso egin behar da, puntuak ez dira beti ahasle jokatuak. Beraz, marrazten dugularik kurba gorria, izan behar da, marraz uzen bat pasatzen dena zerotik, eta uzten duna ber puntu kopurua gainan eta azpian. Gutxi gora bera egin behar da hori. Beraz, orain arte interesatzen ginen guk prestatutako soluzioei. Orain hasiko gira gure medikamentuari interesatzen,
Erraiten digute, litro bateko soluzio bat prestatzen dugula medikamentuarekin barnean. Hori deitzen dela H0. Eta beste soluzio bat prestatzen dugula H0tik abiatuz. Hartuz, 5 mililitro H0tik, beraz soluzioaren volumena izanen da 50 mililitro, eta bere absorbantzia 1,25. Grafikoa baliatuz, atseman behar dugu zein den soluzio horren konzentrazioa. Beraz, hor aski simplea da, badugu absorbantzia, beraz absorbantziaren bidez, badugu 1,25, atsemaiten dugu 7,5 bide jamar -3 gramo litroka. Eta azkenik, atseman nahi dugu H0 soluzioaren konzentrazioa. Beraz, hor atseman duguna laugarren galderan grafikoki, hori da H0tik abiatuz prestatu dugun soluzioa. Beraz, H0-ren alaba. Hor atseman nahi dugu, beraz, amaren konzentrazioa, egan nahi baitu H0-rena. Berriz, baliatzen dut formula C ama atsemaiteko. Beraz, C alaba da atseman duguna laugarren galderan grafikoki, UB alaba emana zaigu da 50 mililitro, eta UB ama zemat hartu dugun H0tik alaba prestatzeko. Eta kalkulua egiten badugu, atsemaiten dugu, 75 miligramo litroka. Orain, bigarren ariketa aintzinamendu taulari buruz da. Beraz hori da tresna garrantzitsu bat, berba aurten landu dugun tresna garrantzitsuena, zenta baliatzen dugu hainbat gaitan. Adibidez, errekuntzetan, sintesian edo solido ionikoen disolbaketan. Beraz hori da oinarrizko ariketa bat gai hori buruz. Hemen dugu erreakzio baten ekuazioa, eta lehen galderan emaiten dizkigute erreaktiboen hastapeneko materia kantitateak. Eta helburua da erreakzioaren aintzinamendu maksimoa kalkulatzea, beraz Ixamax. Eta gero ikusiko dugu, bigarren galderan, Ixamax ez dela egiazko aintzinamendua, baizik eta hori teorian lortzen aldugun maksimoa, eta guk sekatuko dugu egiazko bukaerako aintzinamendua. Beraz, lehenik aintzinamendu taula bat egiten dut. Hor ikusten duzu ez dut biziki garbike egin, baina zuek indar bat egin. Hemen normalki emaiten da azpian diren datuak direla materia kantitateak moletan. Beraz, aintzinamendu taula bat, dira lehoak hor adierazten dituzte momentu desberdinak, beraz hori lehen lehoa erreakzioaren hastapena, azkena bukaera, eta erdikoa beda momentu bat hastapena eta bukaera artean. Eta beraz, zutabe bakotxa espezie kimiko bati lotua da. Beraz, eman dezagun lehen zutabea da CO-ren materia kantitatea momentu desberdinetan. Beraz, 2,5 hori da hastapeneko CO-ren hastapeneko materia kantitatea. Horregatik hemen eman dut 2,5. Ber gauza HB horrentzat, emaiten ziguten zer zen bere hastapeneko materia kantitatea, eta normalki oraindik ez da produkturik sortu, beraz 0. Beraz, erreaktibo mugatzailea atxemaiteko edo Ixamax atxemaiteko, berdira bi hipotesi egin, lehenik CO dela mugatzailea eta gero HBO dela mugatzailea. CO baldin bada mugatzailea, egan nahi du bukaeran bere materia kantitatea dela 0. Eta HBO horrentzat berdin, egan nahi du kantitate hori dela 0. Beraz, bi ekuazio pausatuko ditugu, lehenik 2,5 ken IXAF edo Ixamax dela 0, eta ondotik 3,2 ken Ixamax dela 0. Eta bi kasuetan askatuko dugu Ixamax, beraz kasu batean 2,5 mol izanen da, beste kasuan 3,2. Hor, aski simple zen, zenta zenbaki estokiometrikoa zen bat, bi kasuetan. Eta Ixamaxen balioa da bietatik tipiena. Beraz, kasu honetan 2,5. Beraz, Ixamax berdin 2,5 mol. Ados, beraz, orain, ondoko galderan egiten digute realitatean ez dela erreaktibo mugatzailerik eta gelditzen direla 2,02 mol ur bukaeran. Beraz, HB-oren materia kantitatea bukaeran, beraz, lauki hori hor, izan berdela 2,02. Eta ondorioztatu berdugu zer den IXAF. Beraz, ekuazio bat pausatzen dugu, berriz ere, beraz, hori dela 2,02 eta askatzen dugu IXAF. Atxemaiten dugu 1,18 mol.
Ondotik, datu horrekin egin behar dugu materia bilana. Egen nahi baitu, atseman behar dugula espezie kimiko bakotsaren materia kantitatea bukaeran. Beraz, hemen ordezkatu behar dugula ISAF, hemen ere eta hemen ere. Eta hori eginez, beraz, H-bioren materia kantitatea bukaeran badakigu dela bikakots 0bi, beraz, NF H-bio da bikakots 0bi, NFCO da bikakots bost ken ISAF, beraz, atseman dugu bat kakots 18, eta atxemaiten dugu bat kakots 32 mol bukaeran, eta CO2 eta HB rentzat da baizik ISAF, beraz, bat kakots 18 mol. Eta azken galderan, eskatzen digute ea hemen baliatu den keinua egokia den. Beraz, normalki reakzio normaletan, gehienetan, ikusten da gezi normal bat, erreaktiboen eta produktuen artean. Hori da, landu ditugun erreakzio gehienak osoak direlako. Egen nahi du bukatzen direla, erreaktibo bat osoki kontsumitua delarik. Hori da mugatzailea. Kasu honetan, ikusten dugu bi erreaktiboentzat, ez direla bukatzen. Bukaeran bat ditugula oraindik bi erreaktiboak. Beraz ez gira erreakzio oso baten kasuan. Hor gira erreakzio ez oso batean. Eta ondorioz hemen baliatu den keinua egokia da. Ondoko ariketan, beti bigarren gaian gira, baina kasu honetan aipatzen dugu titraketa. Beraz, titraketa, hartzen badugu berriz bigarren txintesia fitxa. Titraketa dosiketaren behelburua du, egen nahi baitu soluzio baten konzentrazioa atsemaitea, baina kasu honetan ez gira oinahitzen soluzioaren kolorean, baizik eta erreakzio kimiko batean. Horritzen mazizte, gelan egin genuen lan praktiko bat arnoarekin, beraz, bi arno desberdinen konzentrazioak atseman behar genituen, eta olako muntai bat egin genuen, olako bat. Azpian, beraz, gure erreaktibo titratua zen arnoa, eta gainan eman genuen erreaktibo titratzaile bat, gure kasuan zen diodoa. Beraz, isurtzen genuen pixkanaka erreaktibo titratzailea erreaktibo titratuan, eta momentu batean azpiko soluzioaren kolorea aldatzen zen. Eta hori momentu hori deitzen da ekibalentzia. Eta gure helburua zen irakurtzea hemen zenbat erreaktibo titratzaile isuri genuen kolorea latu arte. Beraz, kolorea aldatzen da bi erreaktiboak osoki kontsumituak direlako. Gira proportzio estokiometrikoetan. Eta beraz, kasu honetan badugu formula hori, lotzen dituenak bi erreaktiboen materia kantitateak. Beraz, Na eta Nb dira A eta Bren materia kantitateak, eta ATP eta BTP bi erreaktiboen aintzinean diren zenbaki estokiometrikoak ekuazioan. Eta azpiko formula, beraz, da ordezkatuz materia kantitateak konzentrazioa bider volumenarekin. Beraz, ariketa honetan hiru galdera badira, lehenik identifikatu behar dugu egoera honetan zein diren erreaktibo titratua eta titratzailea, beraz, pixkat montaiaren eskema egin. Ondotik, bi erreaktiboen arteko materia kantitateen erlazioa atseman, beraz, lehen formula, sintesia fitxaren lehen formula, eta ondotik formula hori garatu atsemaiteko erreaktibo titratuaren konzentrazioa. Beraz, testuan ikusten dugu, sekatzen dugula ur oksigenatu soluzio baten konzentrazioa, hori da gure helburua, eta beraz, erreaktibo titratua da ur oksigenatua, badakigu 10 mililitro badirela, eta ondotik titraketa hori eginen dugula baliatuz potasio permanganato soluzio bat, konzentrazio hori duena, beraz hori izanen da erreaktibo titratzailea. Eta, beraz, isuri dugula 20 mililitro potasio permanganato ekibalentzia lortu arte. Lehen galderaren zat, beraz, hemen duzue montaiaren eskema, ez du balio zerrendatzea edo izendatzea materiala, hor beharrezkoa dena baizik, da erraitea zein den titratzailea, beraz gainean dena, kasunetan potasio permanganatua, eta azpian ur oksigenatua, beraz titratua, bere konzentrazioa sekatzen dugu. Lagungarria izaiten alda hemen ezartzea zein diren erreaktibo bakotsaren datuak, ondotik baliatzeko ondoko galderetan. Ondoko galderan, beraz, erreaktiboen arteko materia kantitateen arteko formula hori da, beraz, badugu bakotsaren materia kantitatea
zati bere aintzinean den zenbakia erreakzioaren ekuazioan, beraz, zenbaki estokiometrikoa. Hemen eman dut bi, potasio permanganatuaren aintzinean bi delako ekuazioan. Hemen berdin bost, uroxigenatuaren aintzinean bost delako ekuazioan. Eta ondotik, azken galderaren zat, garatzen dut formula hori ordezkatuz materia kantitateak konzentrazioa bider volumenarekin. Hemen eman dut C0 testuan nola deitzen zelako, potasioaren konzentrazioa. Eta titratzailea denez, UBE da ekibalentzia arte isuri dugun volumena. Berdin beste aldean, UBS da 10 mililitro, eta CS sekatzen dugu. Beraz, askatzen dugu CS, eta ordezkatzen ditugu beste datu guziak haien balioekin, eta atxemaiten dugu emaitza hori. Laugarren ariketan, ipatuko ditugu Lewis egiturak, molekulaen geometria eta polaritatea. Beraz, molekula desberdinentzat, erran behar dugu bukaeran ea polarrak diren edo ez. Eta horretarako badira etapa desberdinak, lehenik molekulen Lewis egiturak marraztu behar ditugu, ondotik bakotsaren geometria zehaztu, molekulak osatzen dituzten bikoteen polaritatea zehaztu, ondotik molekularen polaritatea ondorioztatzeko. Beraz, erakutsiko dizuet baizik lehena nola egiten den, eta gero bestentzat emaitzak baizik erakutsiko dizkizuet. Beraz, BF3 molekularen kasuan, marrazteko Lewis egitura, beraz hori da Lewis egitura, oraindik dudak baldin badituzue behiz esplikatzen dut. Beraz, atomo bakotsaren Lewis egitura marraztu behar dugu, eta horretarako atomo bakotsaren egitura elektronikoa eman behar dugu, eta ateratu hortik zenbat balentzia elektroi bat diren. Eta balentzia elektroi horiek emaiten adierazten dira puntuen bidez atomoaren simboloaren inguruan. Hemen bat ditugu 3, beraz 3 puntu egiten ditugu. Hemen 7, beraz egiten ditugu bat, 2, 3, 4, eta 4 ditugunean beste itzuli bat egiten dugu, beraz bat, 2, eta hemen 3. Orain, badugu beraz Lewis egitura, da manera bakarra puntu guzien lotzeko haien artean, eta atxemaiteko geometria baliatzen du taula hori. Hor, ohartzen naiz, 3 atomo lotuak direla zentroko atomoari, beraz hemen gira, leho honetan, eta aukeratzeko triangelua eta piramidearen artean, begiratu behar dugu B atomoan, beraz zentroko atomoan, zenbat bikote ez lotzaile badiren. Kasu honetan ez da bikote ez lotzailerik, beraz 0, egan nahi du beraz, 3 atomo konektatuak zentroko atomoari eta 0 bikote ez lotzaile da triangelu bat. Molekula hori BF bikotetaz baizik osatua da, beraz aztertu behar dugu BF bikoteen polaritatea. Horretarako baliatzen dut taula hori, elektronegatibitateen taula, eta egiten dut B eta F atomoen arteko elektronegatibitateen kenketa. Hemen beraz badut bi ken lau, egiten du -bi, baina makilen artean ateratzen den emaitza, balio absolutua, hartzen dugu positiboki ateratzen den emaitza. Da baizik desberdintasuna bi zenbakien artean. Kasu honetan da bi. Beraz, bi 0,4 baino handiagoa denez, egan nahi du bikotea polarra dela. Eta bikote bat polarra delarik, kokatu behar ditugu karga partzialak. Beraz, elektronegatibitatea handiena duen atomoak badu -bat, hola idazten da, minus, eta tipiena duenak plus, beraz hemen minus, hemen plus. Beste bikoteentzat, hemen minus, hemen plus, hemen minus, hemen plus. Eta beraz, baditugu 3 plus erdian, eta minusak bazteretan. Plusen zentroa, beraz, ben kokatzen da, plus guziak hor direlako, eta minus guzien zentroa kokatzen da ere ben hori triangelu bat delako. Izan balimazen hori piramide bat izan entzen beren azpian. Beraz, hori aldatuko zuen molekularen polaritatea. Hor, minusen eta plusen zentroa bertokian denez molekula hori apolarra da. Ez du polorik. Bertokian direnez ez du polorik. Beraz, apolarra.
Orain, bosgarren ariketa solido ionikoai buruz, beraz hori zen laugarren gaia. Lehenik, atseman behar dugu solido ioniko baten disolbaketaren ekuazioa. Jadanik, jakinez, solido ioniko hori bi ioietan banatu dela. Fe3+ eta Cl-. Beraz, horren egiteko, baditugu bi ioiak, beraz, Fe3+ eta Cl- lehen helburua, da jakitea zenbat Cl- eman behar ditugun karga horrekatzeko. Kasu honetan aski simple da, behar ditugu 3. Eta ondotik, atsemaiteko solido ionikoaren formula kimikoa, badugu Fe aldi bat ez baizik, beraz ez dugu zenbakirik emaiten ondoan, eta Cl- badugunez 3 aldiz, emaiten dugu 3 bat ondoan. Hor, zehaztu behar da solido ionikoa solido egoeran dela, eta ioiak, beraz, soluzio urtsu batean direla, urarekin nahasiak. Gelan egindako ariketetan atseman genituen beste adibide batzu, baduzue sintesia fitxan, laugarren sintesia fitxan, beraz, hemen beste adibide bat. Hor, pixkat komplikatuagoa zen, horrekatzea joien karga, baina ber printzipioa da. Bertitugu bi Fe3+ eta 3 O2- karga horrekatzeko eta emaiteko solido ioniko hori. Baina batzutan ere, jakin behar duzue alderantzizko desmartza egitea, egen nahi baitu solido ionikotik atseman zer joi ukan ditugun. Hori ikusi genuen, hirugarren gaian atomo batek zer joi emaiten duen, eta horrekin atsemaiten aldugu nola horrekatzen den karga ondotik. Bigarren galderaren zat, jakin nahi dugu zer zen eman dugun solido ionikoaren materia kantitatea disolbaketa egiteko. Beraz, horretarako betiko formula, N berdin M-tipi zati M handi, kasu honetan aipatzen duguna da solido ionikoa, beraz, kalkulatuko dugun M handi da solido ionikoarena. Horretarako hemen kalkulatzen dut 26 gehi 3 aldiz Cl-ren masa molaja, eta atsemaiten da emaitza hori. Batkako txortzi hori emanazen galderan. Azken galderan, eskatzen dizkigute joien konzentrazioak kalkulatzea. Beraz, Fe3+ eta Cl- joien konzentrazioak kalkulatzea soluzioan. Horretarako, proposatzen dute egitea intzinamendu taula bat, hori ez da beharrezkoa, baina nik kontsailatzen dut hori egitea hobeda ulertzeko. Beraz, hemen sartu dut solido ionikoaren astapeneko materia kantitatea, oraindik ez da ezer disolbatu, ez da ino joik banatu soluzioan, beraz 0 da haien materia kantitatea, eta bukaeran solido ioniko osoa disolbatu da, beraz hori izanen da 0, solido ionikoaren materia kantitatea. Beraz, jadanik pausatzen aldugu ekuazio bat, beraz hori dela 0 mol, eta askatzen dugu Ixamax, bere balioa ukaiteko, ondotik joien materia kantitaten lortzeko. Joi bakotxaren konzentrazioa kalkulatzeko hola idazten da, eta beraz, joi bakotxaren materia kantitatea zati soluzio osoaren volumena. Zenbat mol joi baden litroka, soluzio litroka, hori da helburua. Beraz, Fe3+ atsemaiten dugu bere materia kantitatea aintzinamendu taulan, da Ixamax, eta Cl- da 3 Ixamax. Jakinez hemen dugula, kalkulatu dugula Ixamax. Beraz, ordezkatzen dut bi formuletan Ixamax eta 3 Ixamax, eta azpian soluzioaren volumena badakigu dela 1 mililitro, beraz 0,1 litro, eta emaiten ditu bi emaitza horiek. Posible da formulak direktuki ikastea, baina nik pentsatzen dut hobe dela ariketa horrela egitea intzinamendu taularekin ez trompatzeko eta onki ulertzeko zer egiten duzuen. Ondoko bi ariketak fluidoen gaiari buruz dira, beraz bosgarren gaia. Lehen ariketa da Boyle-Marriott legea aplikatzea, eta beste ariketan, gai honetan diren beste bi formulak, beraz presio indarraren formula eta Pascalen legea, hidrostatikaren lege fundamentala. Berriz hartzen badugu sintesia fitxa, gai hori aski laburra da, badira 3 formula baizik ongi menperatzeko, baina jakin behar da nola baliatzen diren formula horiek. Eta hori ikusiko dugu beraz ariketa horietan.
Seigarren ariketan, aipatzen dugu suhiltzaile baten oksigeno boteila. Boteila baren barnean den presioa da 280 bar eta bere volumena 6,8 litro. Oksigeno hori ateratzen denean, presioa kanpoan bar bakar bat da, eta jakin nahi dugu, lehen galderan, zenbat volumen hartuko duen oksigeno hori. Beraz, horretarako lehenik idazten dugu Boyle-Mariotten legea. Beraz, legea hemen da, eta guk sekatzen dugu V2. Beraz, oksigenoak boteilatik kanpo zenbat volumen hartuko duen. Eta hor dezkatzen ditut beste datu guziak. Beraz, 280 bar hori zen boteilaren barnean den presioa, volumena boteilan 6,8 eta kanpoko presioa bar bakar bat. Eta atxemaiten dugu volumen hori. Eta ondoko galderan, badakigu suhiltzaileak berdituela 80 litro minutuka, beraz jakin nahi dugu volumen horrekin zenbat denboraz irauten alduen. Aski simple da, eta biderketa gurutzatu bat, badakigu minutu batez 80 mililitro berdituela, beraz zenbat minutuz hartuko du volumen hori. Da biderketa gurutzatu bat, beraz atxemaiten dugu 21 minutu. Ondoko ariketan, baliatuko ditugu beste bi legeak, beraz Pascalen legea eta presio indarraren legea, eta egoera zubi altxatzailearena da. Hori ikusi dugu hainbat aldiz gelan, beraz hartu genuen beste adibide bat, pixkat antzekoa, da lan praktiko batean egin genuena, bi pertsonek bazuten xiringa bat, diametro desberdinekoak eta konektatuak ziren tubo batekin. Eta hartu giren beti ber pertsonak irabazten zuela, eta hori zen diametro tipiena zuen pertsonak. Beraz, hor da ber egoera, baina beste eskala batean. Lehenik, eskatzen digute zein izanen den presioa hemen, jakinez hori eta hori, bi puntu horiek ber altueran direla. Ikusten duzulari galdera bat presioa eta altuerari lotua, hor direktuki konektatu behar duzue zuen buruan hori dela Pascalen legea. Beraz, hemen bi puntuak izendatu ditut, hori deitu dut bat puntua eta hori bigarren puntua, eta aplikatzen dut Pascalen legea edo hidrostatikaren lege fundamentala. P bat ken P2, berdin rho bider G, bider bi puntuen arteko altueraren desberdintasuna. Kasu honetan ber altueran direnez, bat eta bi puntuak, kenketa da 0. Beraz, zenbaki bat, bider 0, hori guzia da 0. Eta beraz, idazten aldugu P bat berdin P2. Bigarren galderaren zat, atseman behar dugu hemen fluidoak zer indar egiten duen zubi altxatzailearen gainean. Beraz, badugularik indar bat kalkulatzeko gai honetan, edo presioari lotu behar delarik, bortxaz baliatzen dugu presio indarraren legea, beraz hori, eta hor kasu egin beharko dugu unitateai. Indarra newtonetan da, beti, presioa paskaletan eta azalera metrokajatutan. Beraz, kasu honetan presioa barretan emana zen, eta hor paskaletan pasatu behar dugu, beraz, bazen laguntza bat, erakusteko nola pasatzen giren barretik paskalera. Baina, garrantzitsua da unitate aldaketa horren egitea, ukaiteko indarra newtonetan ondotik. Eta azken galderan, jakin nahi dugu ea indar hori, hor fluidoak egiten duena zubiaren gainean, ea aski den auto baten altxatzeko. Beraz, ikusi behar dugu, ea autoaren pisua konpetsatzen duen indar honek. Beraz, lehen gauza, kalkulatu behar da autoaren pisua, beraz, M bider G, kasu berriz ere unitate aldaketa bat egin behar zen, autoaren pisua masa bajatu tonetan emana zen eta pasatu behar dugu kilogramotan, ukaiteko pisua newtonetan. Eta hartzen gira F2 indarra edo fluidoak egiten duena pisua baino handiagoa dela, beraz, autoa altxatzen alko du. Ondotik seigarren gaia, ondoko bi ariketetan, beraz lehenik molekula organikoan izenak, nomenklatura beraz, eta beste ariketan sintesia. Beraz, zein diren sintesia baten etapak, kalkulatu errendimendua eta hori guzia.
Hasiko gira lehenik izenekin, askifite, beraz hartzen badugu behiz 6. sintesia fitxa, gibeleko partean badituzue olako taula bat edo eskema bat, familia desberdinekin, beraz badira 4 familia ezagutzeko, eta jakin behar da nola izendatzen diren, atzizkiekin, kate nagusiaren izena, hori guzia. Kasu honetan ariketa aski simplea zen eta bagenituen molekulen izenak eta hortik majazten ditugu formula erdigaratuak, baina beste zentzuan egiten alda ere. Formula erdigaratutik eman izena, eta pixkat komplikatuagoa da zentzu honetan. Beraz lehena deitzen da bimetil butanoa, beraz butanoa egen nahi du badugula 4 karbonoko kate bat, eta 2. karbonoan badugula metil adar bat. Beraz hori aski simplea. 2. 4 etileksan 2 ola, beraz hor kate nagusiak baditu 6 karbono, eksan, 2. karbonoan badu alkohol talde bereizgarria, eta 4. karbonoan etil adar bat. 3. ziklobutanona barkatu, beraz dira da ziklo bat, 4 karbonokoa, butano, eta karbono batean bada ona talde bereizgarrian, da zeton bat. Ondotik 4. 3 etil pentanala, beraz pentan 5 karbonoko kate bat, 3. karbonoan etil adar bat, eta ala hori adierazten du aldehidro bat dela. 5. 4 etil eksan 2 ona, beraz eksan, 6 karbono, 4. karbonoan etil, beraz eskuinetik onatuz, zenta lehentasuna beti emaiten dugu tal familiari, kasu honetan zetona, beraz emaiten dugu CO lotura hori. Eta 6. zat, 2 dimetilpentan, 2 diola. Egen nahi du 2 alkohol talde bat ditugula eta 2 adar. Beraz hor ere, errespetatu behar dira zenbakiak, zein zenbakitan diren OH loturak eta metil adarrak. Beraz lehenik, metodoa pentsatzen dut dela beti egitea karbono kate nagusia eta hortik gehitzea adarrak eta familiak. Beraz, ondoko ariketan aipatzen dugu aspirinaren sintesia. Beraz, erreakzio kimiko horrekin egiten da, eta hemen badugu protokoloa. Lehen galdera, aski oroko jada, da sintesiari buruz oroak, zein diren sintesia baten etapak, helburua, eta protokolo honetan zein diren, aipatzen diren etapak. Beraz, sintesia fitxatik hartu dut lehen galderaren erantzuna, beraz hemen badugu sintesia baten helburua, beraz hori da molekula organiko bat ekoiztea erreakzio kimiko bat eginez, eta 4 etapetan egiten da. Lehenik erreaktiboen eraldaketa egiten da, lortzeko C eta D produktuak, baina guk lortu nahi dugu baizik D, atxiki nahi dugu baizik D. Beraz, bere izi behar dugu gelditzen diren erreaktiboetatik eta C-tik. Hori da 2. etapa produktuaren bere izketa. 3. etapa batean, garbitu behar dugu produktu hori, beraz kendu hor gelditzen diren zikinkeri guziak, eta azkenik produktuaren analisia egin. Beraz, sigurtatu gure produktuaren garbitasuna eta errendimendua kalkulatu. Beraz, konparatu lortu dugun emaitza teorikoari. Eta kaso honetan, gure protokoloan agertzen dira 3 etapa nagusi. Lehenik, errefluxu muntaiaren bidez egiten dugu erreaktiboen eraldaketa, beraz, sintesia baten lehen etapa. Ondotik presio apaleko iragazketarekin edo filtrazioarekin egiten dugu produktuaren bereizketa, beraz bereizten dugu lortu dugun produktu solidoa, beraz kristalak beste espezie kimikoetatik, eta azkenik garbitzen dugu urotzarekin eta idortzen dugu. Ondotik, hautatu behar dugu 3 eskema horietan zein den errefluxu muntaiarena. Beraz, errefluxu muntaia da erdiko eskema, eta azaldu behar dugu zein den printzipioa eta zer diren muntai horren abantailak.
Beraz, printzipioa da hemen berotzen dugula baloi batean erreakzioaren ingurunea, beraz, nahasten ditugu produktu erreaktiboak barkatu baloiaren barnean berotzen dugu, eta hori egiten da, fiteago egiteko eraldaketa, berotzean, beraz hori da abantail bat, baina berotzen dugularik loruntzen da baloiaren edukia, eta ikotzen da hor zutabe honetan. Baina zutabe honetan, bada urotza sartzen dena, eta urotz honek kondentsatzen ditu gas horiek berriz erortzeko baloinaren barnean. Horrela ez da materiarik galtzen. Beraz, oroak printzipioa hori da, eta abantailak da, beraz, temperatura altuarekin fiteago egiten dela eraldaketa, eta zutabe horrekin ez dugula materiarik galtzen. Dena berriz erortzen delako baloinaren barnean. Ondoko etapan, ejan bezala, bereizketa egiten dugu iragazketa baten bidez, presio apalean egiten den iragazketa baten bidez, beraz hemen duzue iragazketaren eskema, beraz hemen emaiten dugu lortu dugun baloinaren edukia, eta gelituko da baizik hor filtroaren gainean produktu solidoa. Beraz, banatuko dira, pastak egiten dituzularik bezala, solidoa eta likidoa. Eta abantaila hemen, egitea presio apalean da fiteago egiten dela, presio apala denean. Beraz, presio apala hor da konektatzea errobinetari, tubo berde bat, surgatzeko erlen meiejaren barrenean dena ireguzia, hemen den baloinaren edukia fiteago erortzeko. Orain, ondoko galderan, eraiki behar dugu sintesiaren aintzinamendu taula. Beraz, horretarako kalkulatuko dut lehenik erreaktibo bakotsaren materian kantitatea astapenean, zenbat eman dugun eraldaketa egiteko. Hasten niz azido salizilikoarekin, badugu bere masa, datuetan eman azen protokoloan zenbat emaiten dugun, eta bere formula kimikoarekin kalkulatzen aldugu masa molaja. Eta aplikatzen dugu beraz N berdin M tipi zati M handi ukaiteko materia kantitatea. Ber printzipioa erabiltzen dugu beste erreaktiboaren zat, beraz anhidroetanoikoa. Hor ez dugu masarik, aldiz badugu volumena, eta datuetan genuen masa volumikoa. Beraz hor ere behiz baliatzen dugu lehen gaiaren formula bat, N da Rho bider Ub, beraz hori da masa, azkenean, zati masa molaja. Eta bagenoen ere berdin erreaktibo honen formula kimikoa. Bi emaitzak ditugunean osatzen aldugu aintzinamendu taula, beraz hemen astapenean txartzen alditut erreaktibo bakotsaren materia kantitateak, ez dugu oraindik produkturik, eta bukaeran beraz kentzen diet materia kantitate horiei aintzinamendu maksimoa. Aintzinamendu taula egina denean, atxemaiten aldut kasu honetan zein den erreaktibo mugatzailea, beraz horretarako bi hipotesi pausatzen ditut. Lehenik hori dela erreaktibo mugatzailea, beraz egan nahi du bukaeran hori izanen dela zero, materia kantitate hori, eta gero beste hipotesia berdin, baina beste erreaktiboaren zat, egan nahi baitu kantitate hori dela zero. Beraz hemen bi hipotesiak pausatu ditut, ekuazioen bidez, eta askatzen dut bi kasuetan isamax. Eta atxikitzen dut baliotipiena, eta baliotipiena duena, beraz da erreaktibo mugatzailea. Beraz, kasu honetan azido salizilikoa. Ondoko galderan kalkulatu behar dut, zenbat aspirina ekoizten alden teorikoki, sintesia horrekin. Beraz, masa ukaiteko behar dut materia kantitatea eta masa molaja. Masa molaja kalkulatzen aldut jakinez aspirinaren formula kimikoa. Eta materia kantitatea, atseman dugunez isamax, hemen taularekin ikusten dugu aspirina, sortzen aldela isamax. Eta isamax badugu, da bikako txamazazpi bide jamak berminus bi, beraz bitatu horiekin kalkulatzen aldut, zenbat aspirina masa sortzen alden teorikoki. Eta azken galderan, beraz baliatuko dut emaitza hori, kalkulatzeko sintesiaren errendimendua. Jakinez gure kasuan, errealitatean, ekoiztu direla 2 gramo. Beraz, errendimendua kalkulatzeko, konparatzen dut emaitza esperimentala, teorikoari izan masikoki edo molarki berdin du.
kasu honetan ditugu masak, beraz egiten dugu masa esperimentala 2 gramo, zati 3,9, hori da masa teorikoa, eta lortzen dugu 150 errendimendu bat. Ondoko ariketaren zat, ipatuko ditugu errekuntzak. Beraz, gai honetan sartzen ziren gauza desberdinak, batez ere redox. Beraz, lehen galderan berrikusiko dugu zer den, nola egiten den redox erreakzio baten ekuazioa txemaiteko. Ondotik molekula batzuen Lewis egiturak, eta azkenik metodo bat ongi menperatu behar duzuena, da errekuntzako energia kalkulatzea. Beraz, lehenik baditugu bi bikote, OBH-bio eta COB-CH4, bi bikote horientzat erdi ekuazioak pausatu behar ditugu, atseman behar ditugu. Beraz, hori da lau etapetan egiten genuen metodoa. Lehenik, lehen bikotearentzat, lehen etapan orekatzen dut O edo H ez diren elementuak. Kasu honetan ez dute zer hunkitzen, badira O eta H-ak baizik. Ondoko etapan, bigarren etapan, orekatzen dut oksigeno elementua H-bio molekulak gehituz eskuinean. Beraz hemen ezartzen dut bi H-bio, edo gehitzen diot H-bio bat. Okaiteko bi O alde bakotxan. Ondotik hori eginez, baditut lau H eskuinean eta 0 ezkerrean, beraz gehitzen ditut lau H plus ezkerrean. Eta hori egiten dudanean, azken etapan, laugarren etapan, orekatu behar dut karga elektroiak gehituz ezkerrean. Eta hemen badut, beraz, lehen erdi ekuazioa, lehen bikotearen erdi ekuazioa. Ber gauza beste bikotearen zat, beraz, orekatzen dut lehenik C elementua, jadanik orekatua da, beraz ez dut ezer egiten. Bigarren etapan orekatzen dut O, hemen baditut bi O beste aldean baziren 0, beraz gehitzen ditut bi H bi O. Hori eginez baditut, beraz, 8 H eskuinean, hemen lau eta hemen bi aldiz bi, beraz beste lau, egiten du 8. Beraz, gehitzen ditut 8 H plus ezkerrean, eta berdin, azken etapan, karga horrekatu behar dut elektroiak gehituz, beraz 8 elektroi. Bi bikote horiekin, orain, pausatu beharko dut erreakzioaren ekuazioa. Beraz, erreakzioaren ekuazioa txemaiteko, kaso egin behar dut nola kokatzen dituzten nire erdi ekuazioak. Ukan behar ditut ezkerrean erreakzioan diren erreaktiboak. Beraz, errekuntza baten kasuan beti badugu dioksigenoa erreaktibo bezala, eta erregaia, beraz, kasu honetan metanoa, CH4. Beraz, alderantzizkatu beharko dut lehen erdi ekuazioa edo metanoaren erdi ekuazioa. Okaiteko CH4 ezkerrean. Ondotik, biderkatu behar dut erdi ekuazio bakotxa beste erdi ekuazioaren elektroi kopuruarekin. Beraz, lehen erdi ekuazioa biderkatu behar dut lauekin, bigarren erdi ekuazioan lau elektroi dituztalako. Eta bigarren ekuazioa 8rekin biderkatu behar dut, lehen erdi ekuazioan 8 elektroi direlako. Baina ohartzen niz, simplifikatzen aldu dela erdi ekuazio edo biderketa hori, eginez, zenbaki bakotxa zati lau. Horrela, lehen erdi ekuazioa egiten dalut baizik bider bat eta bestea bider bi. Orain, atxemaiteko beraz azpiko emaitza, egiten dut bat bider CH4, gehi bat bider BH-bio, gehi bi aldiz obi, gehi bi bider lau H plus, eta badut hori. Produktuentzat bat bider COB, gehi bat bider 8 H plus, gehi bi bider BH-bio, beraz lau H bio. Eta hor, badudalarik azpiko emaitza ongi da, baina simplifikatzen aldut. Bi aldeetan diren H-bio molekulak simplifikatzen alditut eta H plusentzat berdin. Oartzen niz, 8 H plus bat direla bi aldeetan, beraz kentzen alditut. Matematiketan bezala, pixka bat. Hemen bi H-bio bat dira, eta hemen lau, beraz kentzen alditut bi hemendik, eta hemendik ere bi, gelditzeko baizik bi H-bio. Eta beraz, badut, erreakzioaren ekuazioa hemen. Orain, erreaktiboen eta produktuen Lewis egiturak hemen dira. Ez dut berriz esplikatzen, hori bigarrenean ikusi dugu eta berriz ikusten alduzu erreski. Baina Lewis egitura horiek baliatuko ditugu azken galderarentzat,
errekuntzako energia molaja kalkulatzeko. Beraz, hemen ditugu gure ejeaktiboak, hemen produktuak. Errekuntzako energia molaja da zenbat energia askatuko den erregai mol batetik abiatuz. Erregai mol baten errekuntza egiten dugunean. Beraz, nik hor hemen idazten ditut nire reaktiboen leuiz egiturak, beraz badut CH4 bakar bat eta bi obi, jakin nahi dut zenbat energia askatu edo sartu behar dudan lotura guzi horien hausteko. Zenta, ejan nuen dira pixkat legoak bezala, hautsi behar dira lotuak diren lego guziak beste gauza bat sortzeko, produktuak. Beraz, lehenik, erreaktibo guzien hausteko hautsi behar ditut, beraz, lau CH lotura eta bi OO lotura. Horretarako, hemen hori idatzia da. ED energia, beraz, erreaktiboen hausteko energia, da lau CH hausteko energia, gehi bi OO hausteko energia. Eta gero, atomo guziak bat dituztelarik banaka, berriz lotzen dira haien artean, manera desberdin batean, eta horrek energia askatzen du. Baina, kalkulatu behar dut zenbat. Eta hori da produktuetan diren bikote kopuruen arabera. Beraz hemen, CO2 bakar bat dugunez, dira bi CO lotura, eta lau OH lotura. Eta gure errekuntzako energia molaja izanen da ED eta EF-ren arteko kenketa. Beraz, nun atximaiten ditut ECO, EHO horiek datuetan duzuen taula hortan. Hor deskatu ditut, beraz, formuletan diren datuak zenbakikin eta lortzen dut energia molaj hori. Negatiboa da, bortxaz, errekuntza baten kasuan, erreakzio exotermiko bat delako. Egan nahi du beroa kanporuntz bidaltzen duela edo berotu dela hastapeneko egoerari konparatuz. Eta azkenik, ariketa bat, oinarrizko indarrei buruz, beraz, ariketa nahiko simplea da, baditugu baizik bi formula aplikatzeko, gai honetan landu genituen bi interakzio mota batez ere, interakzio elektrostatikoa, beraz hori da karga bat duten bi objektuen artean, eta interakzio gravitazionalak hori da bi masa dituzten objektuen artean. Beraz, lehen partean aipatzen ditugu interakzio elektrostatikoak bi baloien artean, eta ondotik interakzio gravitazionala bi astroen artean. Beraz, bi baloien arteko indar elektrostatikoa kalkulatzeko, da formula hori. Hor, bi baloiek berkarga dutenez emaiten aldut Q-kajatu, ez du balio emaitea QA bider QB balio absolutuak hor bada Q-kajatu, eta hor deskatzen dut balioekin, eta lortzen dut emaitza hori. Ez zen zeporik, unitaten atletik, beraz kasu aski simplea. Eta gero eskatzen digute, ea indar hori den erakarpen indar bat edo aldaratzea, urruntzea. Beraz, kasu honetan bi baloiek ber karga dutenez, berkainukoa denez, egan nahi du bi baloiak urrunduko direla, plus eta minus urruntzen direlako. Eta beste kasuan, beraz, kalkulatu behar dugu eguzkia eta lujaren arteko indar gravitazionala. Berdin, formula bat, baditugu G handi eman azaigu datuetan, beti eguzkia eta lujaren masak baditugu eta distantzia bi astroen artean. Eta lortzen dugu indar hori. Eta orain konparatu behar dugu lujak eguzkiaren gainean egiten duen indarrarekin, baina hori berdin da lege bat, Newtonen hirugarren legeak erraiten du berdin dela. Indar bat aplikatzen delarik zentzu batean, beste zentzuan aurkako berdina dela. Beraz, hor ez du balio emaitea minus bat, ez da dira baizik indarren normak, ez dira gezien zentzuak ez ditugu kontutan hartzen.